Urbanaz elkarte hau ere. Arkitekturaz ari garela, erakargarriaz boirik gabe Donostia izaten da, estetikoki behintzat. Eta hain zuzen ere, bizilagunekin plataformak hori bai salatzen du Donostiak bizi duen turistifikazioa eta gentrifikazioa, eta hori salatzeko hau ez da cheesecake fanzina kaleratu du. Alegia, turistak etortzen direnan Donostira badirudi nolait behartuta daudela ez cheesecakea jatera, orain hori modan dagoelako Gipuzkoako hiriburuan, eta hain zuzen ere fanzine horri buruz hitz egingo dugu Larraitz Blankorekin, ez dakit, eskuetan aleren bat duzun, edo oraindik ere ez dezun beta izan horretarako. Bai, banekien ni zu oso azkarra zinela. Noski, nola ba, fanzine honen inguruan hitz egin eta ale bat eskuan ez izan esandakoa gaur honen inguruan hitz egitera etorri gara izan ere, fanzineak askotarikoak dira, baina egia da turistifikazioaren kontrako fanzineak ez ditugula larregi topatu eta badakizu guri kuriositatea dagoen lekuan han joaten garela, eta gaur ona Donostiara etorri gara bizilagunekin elkarteko ekide batekin egin dukulako hitzordua, Amaia Ulat da bera, esandakoa bizilagunekin plataformako kidea zu, egun hon Amaia, zer moduz? Kaixo egun hon, oso ondo. Aipatu dugu, zu bizilagunekin plataformako kidea, turistifikazioaren aurrean sortutako plataforma duzue. Egia da, sarritan ikusten ditugula horrelako protestak, ekintzak eta bai egiten dituzula, baina ez da horren ohikoa agian fanzin bat ikuste, ez da nola sortu zitzaizuen hau kaleratzeko ideia? Egia esan, genuen gogoa urte osoan zehar egindako lanaren como jasotze bat egitea, ez? Eta ariketa hori egitea, eta gero ere aldi berean nahi genuen salatu, ez? Beti bezala Donostiak bizi duen turistifikazio hau, baino kasu hontan kutsu moretsu batekin, ez? Horregatik hemen aurkituko dituzue testu historikoetatik azaltzen dutenak nora iritsi geran oneraino, baina baita denbora pasak ere, marrazkiak, iritzi artikuluak eta horrelako gauzatxoak. Hori da, denetarek topatu dezakegu, agian etxean irudietan ikusi dezakezu hemen mikrofonoarekin eta guztiarekin ez gara moldatzen, baina bai irakurri dezakeguna da izenburua, hau ez da cheesecake bat, eta atzean dio, argi dago esku artean duzuna ez dela cheesecake bat. Nondik handator izenburu hau? Azkenean turistifikazio prozesuak bilatzen du guztiarekin merkantilizatzea, ez? Hizkuntzarekin, kulturarekin, eta kasu hontan Donostiri tokatu zaio cheesecake-arekin, ez dena ez da donostiarra, ez? Orduan horrekin ironia pixkatekin, esan nahi genuen, hau ez da souvenir bat, hau ez da cheesecake bat, hau turistifikazioa hausnartzeko eta kritiko izateko instrumentu bat da, ez? Azkenean sortu nahi dugu espazio bat, nun hausnartu dezakegun era kolektiboan, gertatzen ari zaigun honen inguruan, tokiu desberdinetan ere gertatzen ari dela, ez da bakarrik Donostian ematen turistifikazio prozesua, eta erresistentziak sortzeko bide bat bezala ere ikusten dugu, ez fanzine hau. Amaia, konta iguzu, nola sortu duzu, zenbat kideren artean, zenbat denbora eman dizue lan hau burutzeak? Hilabetetxo batzuk daramagu hau burutzen, eta hori esan dago, guk egindako lanaren jasotze bat dago hemen, baina ere sortu ditugu era kolaboratiboan espresio artistiko desberdinak, poemak, kolaxak, sortu dugu material berria, ez? Donostiko turistifikazioa datuetan eskema bat adibidez, ez? Ikusten diran zenbakiak, ez? Beti eskatzen dizkigutela, eta nun daude probak, ez? Hemen dazkazue probak, eta gero ere badazkagu Ramon Agirre aktorearen iritzi artikulu bat dugu, aportazio gisa, eta ere ilustrazai eta marrazkilari desberdinen binetak adibidez Dione Bengoarena, Adurlarrearena, eta Mikel Marrazkiren aportazioak ere aurkituko dituzue hemen. Ados, Amaia, amaitzeko, non aurkitu dezakegu hau, badakite 3 euro balio dituela, ez da, non aurkitu dezakegu, non erosi? Donostiako Ontza liburu dendan, Donostiako ikat okindegian, Aldezarrean, eta baita urriaren bukaeran egingo ditugun 24 eta 25 egun urrian 24 eta 25ean topaketa batzuk egingo ditugu turistifikazioaren aurkako, desazkunde turistikoaren aldeko topaketak eta turismoaren inguruko hausnarketa kolektiboa egiteko espazio baten ere aurkituko dezue gure fanzinea salgai. Perfecto, mila eskerra, Amaia, apuntatuta gelditzen da, eta etxean interesa duen ororentzat badakizue non aurkitu, hau ez da cheesecake bat. Lantzarik gabe, eskerrik asko Larraitz, eskerrik